oso pozik gaude gaur aurkeztu dugulako Azkaitzan koloretan, Ipuina, Estela sindikatuak, hemen gaude Txiki eta Edurne, eta Don Kanbizpron ilustratzaile eta artistarekin elkarlanan egin dugun Ipuina. Eta bada, bueno, sindikatuko LGTBI taldeak egin duen material bat, pizka bat aniztasuna lantzen duena pertsonai ezberdinen bitartez. Da, aniztasuna garantzen duen Ipuina, garantzitsua ditu zitzaigun hau arro eskuntzalako egiteaz, baloren transmisio askotan Ipuinen bidez egiten da. Eta hau da, eskoletan faltan motatzen genuen Ipuina, eta faltan motatzen genuelako, pues sortu dugu. Garantzitsua, jaiotzen garen momentutik, gu barneratzen dugu etera laua, ez? Eta dago, bide bakar bat, eta ona dena, eta gu gara besteak. Horan, beste horiek irudikatzea garantzitsua txikitatik, beraiek ikusteko bai, aniztasunean bizi aldirela, non nahi. Ni ilustratzaile anitz behaz, eta beraz olako gai anitz unkitzen ditut marrazkiaren bitartez, eta erraiten zuten bezala, badira anitz gauz egitekoak koraino Euskal Herrian, eta partikulazki materiala berda osatu erakaslentzat, eta aurrentzat ere tipidanik ulertzeko zein edera den aniztasuna gure gizartean, eta zenbat posibilitate baden ere euskaldun batentzat bai LGTB izaitia, edo zein izaiten altzira, eta partikulazki aski izan koloretan.